Alde batetik, zentratuko naiz identitateak eta harremanetan, gatazken eraldeketari bere gunea ematen. Zentratuko dut ezkidetza planean, bigarren planean, bueno, horri izango da bia puntua kontestua, nola kokatu hori, pista batzuk oso gainetik, ze, bueno, hor dakotzue plana irakurtzeko poliki-poliki, baina, bueno, pintzelada batzuk emango dizkiot, batez ere gai honekin lotuta dauzenak. Eta, bueno, eta ez nahiz aurreratuko. Barkatu mobilaren kontuakin, balio izan badu baten batek itzaltzeko, ba, bueno, primera, baina ez askotan gertatzen zaio benetan eta sentitzen dut. Bueno, aurrera. Arraro begiratzen bazaitu uste, be, da, ez dotela asmatu betaurrekoekin, eh? Da, bi, zelan hemen txikisa dagoen, ez da horren tamainukua, ba, bueno, haber konpontzen naiz. Venga. Bueno, ezkiritza plana bakitzu aurreko aztian edo ustot izan zala, ez? Aurkezpen ofiziala izan zan. Bueno, nire balorazio pertsonala da, bada, lehen Fernandokin berbetan, behintzat, aurrera poso bat izan da, gero gauza guztiak bezala irakurtzen duzu, eta esaten duzu, joa hobetu, behar da hobetu daiteke hau ni, baina, bueno, betikoa da, eta saiatuko gara hemen gauden guztion artean egiten, baina, bueno, behintzat duzu eta aurrera poso bat izan dela, eta, bueno, hori ja merezi du txalotzeak. Eskema egitura hau dako, ikusiko zure justifikazioa, zergaitik aurkezten dana, edo zer planteatzen dien erronkak, nola ulertzen dan, bueno, nola dagoen gaurko eskola, ordian hozi zea bat, ahi barkatu. Osatu dut? Ka, eskemen dakotena eta hor dagoena ez da ator bat. Bueno, jarraitukot. Torri aterra, etorriko da baten bat? Bai. Ja, baina igual txikixa ez. Bueno. Momentuz ez da engarratzitsua, eukitea. Egitura izango da, ba, justifikazioa, diagnosiren bat, ikusteko gaur egun nola dagoen eskola. Ez fijatu nola egin, oseak autonomia garatzeko, ja, azten gara gaizki. Gero, kristo matraka emango autonomia egin eta behitu. Bueno, orduan, nahi dugun eskola, berdintasunen eta hartatu honaren bidean, nola horri ikusten da, nola ikusten dugun eskola eta ezen nolako eskola nahi dugun bultzatu, eta hori da, gehien bat guri interesatzen zaiguna. Eta eranskinak ere, nik ustot plan honek daukan ere bere alde aberatzagoa kontuan izan da ere ikastetxekoek irakurtzen dozuenean esanguratsua izatea. Ez ordan badago bigarren atal bat, nun islatzen dan eskoletatik zenolako gauzak elandu inbeharko dira bide hontatik joateko. Edo bintzat, gutxiengo gauza zeintzu dien. Eta gainera, kontemplatzen da aurrezkuntza, lehenezkuntza eta bigarrenezkuntza, hiru etapetan. Hori oraindik dago nahiko enilban, izan edo papeletan, materiala jungo da osatzen. Bai, aipatuko ditut, ba, orokorrian, bueno, oinarrituta dago 2005-eko legean, eta zenolako eremuei ematen zaie garrantzia. Hezkuntzaren arloan lantzen den araudiak, berdintasuneko eta hezkidetzako mandatuak beteko dituela bermatzen jarraitzea, emakumeen jakituria eta ekarpen sozial eta historikoa disziplina guztietan txertatzea, irudien eta hizkuntzaren erabilera inklusiboa egitea, orientazio akademiko profesional ex-exista bermatzea, berdintasuna sartzea eskutuko kurrikulunean eta geriko kurrikulunean,
anistasunaren molde guztiak txertatzea, baliabideen eta espazioen erabilera bidezkoa sustatzea, eta emakumeen aurkako indarkeria prebenitzea eta tratu ona sustatzea. Bueno, hoi edia nolabait bermatu inbehar direnak. Aipatuko ditut bi gauza. Alde batetik ze nolako elementu kontuan izan dian, zenietako ustot zuetzako ere esanguratsuak izango direnak, eta ikus, nahiko programa be zaiatzen da bermatzen horiek. Hemen bidaltzen badizuete hemen klikatuta agertuko da plan osoa, baina apaitu nahi ditut bos eremu hauek. Berdintasuna eta ezkiritza sustatzeko egiturak, nizu importantea dela ikastetxeetan, ez bakar, ni ja jetziko naiz ikastetxe maila, planean agertzen dira bestelako egiturak administrazioarenak, baina bueno, hemen ikastetxe eremuan gaude, eta nizu importantea dela ikastetxeetan ere ziurtatzea egitura hori dauzela. Gaur egun dauen mugimenduakin, badakizue zer gertatzen dan, desagertzen da ezkiritza arduraduna edo horren ardura izan duena, eta proiektua edo gara daiteke kilinkolon. Ez orduan, hori egituratzea oso importantea eta sistematizatzea ikastetxe mailan. Ezkiritzaren arloko prestakuntza jaso duten irakasleak, osea, ikastetxeko prestakuntza barruan beti kontemplatzea ezkiritzakin lotutako zerbait. Daukagun suertea gai honekin da gai guztiekin lotuta dagoela. Osea, transversala da. Berez, aukera guztia ditugu bide hortatik egiteko. Hirugarren elementua, ezkidetzan partaide diren familiak, bueno, nahiko programan bermatuta dagoen moduan, importantea da, zen hainbat egoeretan, ezinbestekoa da, beraiekin elkarlanean egitea. Edo behintzat plus handia da. Laugarren elementua ikastetxearen ezkidetza plana eukikia, hori planifikatuta eukikia, bai plan estrategikoa eta bai urtero, urteko planean txertatzea ekintza batzuk bermatuko duena ezkidetza lantzen dana. Eta nola ez ezkidetza lantzeko materialak. Ez? Aurreko ezkidetza planean aurkezpenean, bakizue Marian Moreno ezagutuko duzue gehienok, eta bere humorea, bere jiji, jaja, fanzanola, baina momentu batean jarri zan serio eta esan zuen. Hemen ziurtatuko zenukete danok ezkiritzen ikuspuntua bermatzen duten materialak dituzuela, edo ez direla sexistak, hobeto esan daula esan zuen. Silentzio absoluto. Aurretik denok ginen jaja, baina galdera hori intzuenean, isiltasuna, beste galdera bat entzuen. Ziurtatzen dozue zuen material guztiak ez direla arrazistak, silentzio absoluto. Orduan, oraindik gauza asko daukagu materialai dagokiona. Ta baita ere gure burua, tradizionatzen gaitu momentu askotan, ez? Olako irudia topatuko duzue planean, ezkietzaren 8 zutabe aipatzen dira, ez dakit hortik irakurtzen dozuen, baina irakurriko ditut. Lehen aipatu ditudan eranskin hoiek daude 8 zutabe hauek islatuta etapa bakoitzerako. Zer landu gutxienez etapa bakoitzean zutabeak bermatzeko. Eta dia, pentsamendu kritikoa sexismoaren aurrian. Hizkuntzaren eta irudien erabilera ex-sexista. Emakumeen jakituriaren integrazioa eta haien ekarpen soziala eta historikoa. Gatazken konponketa baketsua, ezkidetza elkarbizitzarako proiektuen bidez, autonomia pertsonala eta independentzia ekonomikoa, zeigarrena, espazioak ikastetxean, eskolaz kanpoko jarduerak eta jarduera osagarrietan, eta hau dago, ezke faio badago, errepikatzen da gatazkena. Orduan jarri diot hor falta dana. Eta da, berdintasunezko hezkuntza afektibo eta sexuala. Inprimatzerakoan plana bakatz hori agertu da. Eta 8. emakumeen aurkako indarkeriaren prebentzioa eta indarkeria kasuetan esku hartzea. Orduan,
Gustatu zitzaidan aukeratutako irudia hau, zen ikusten dozue pertsona dauzela hor bueltak emuten, azken finean ez dia kajoi islatuak, baizik eta komunikatuta daude. Bakoitza dako bere kutsu, bere koloretsua, baina komunikatuta daude. Zen pertsona bagea, eta ez gaude oin hizkuntza lantzen, oin hizkuntza afektibo zizuela, dana pasaiten da gure gorputzetatik. Ez, orduan, eta bat landuta nahi eta nahi ez jundar duzu besteetara. Ez? Aurkezpen hau saltzerakoan, joaten nintzen garatzen elemento bat, eta nahi barik juten zitzaidan diskurtzoa bestera. Eta nik uste dut hori gertatzen bazaigu seinale ona da. Seinale ona da zen da daukagulako ikuspegi holistikoa. Errealitatea ez dago konpartimentatuta. Orduan, hizkuntzaren erabilera ikusten badugu hor, zerrezan handia daukala pentsamendu kritikoa, zerrezan handia daukala emakumeen ekarpenak, dana bizualizatzen badugu horrek esan nahi du nahiko ondo daukagula kolokauta burua. Bai? Bueno, zentratuko naiz ni identitateak eta elkarbizitza harremanetan, ez? Badaukate hoiek batez ere elkarbizitza gatazkekin lotuta zutabe propio bat, baina gai guztiekin lotuta dago, ez? Bestelako zutabe guztiekin lotuta dago. Eta hori saiatuko naiz azaltzen. Gustatzen zait Rosario Ortega bere garaian egin zuen definizio hau elkarbizitzaren inguruan, elkarbizitza eskolan hain zuzen ere, eta aipatzen zuen, hezkuntza eragileen arteko harreman sareak dira, nun komunikazio prozesuak, sentimenduak, rolak, baloreak, jarrerak, estatusa eta boterea bai diren. Azpimarratu dut boterearena, zeren azken finean, dozen prozeso eskidatzailea eraman behar gaitu empoderamentora, jabekuntzara. Eta analotuta dago, baina bere, bueno, nabarmenduko dugu hori, empoderamento hori izatea nola biteko transversala. Irudi hau ere erabiliko dut, nola bait adierazteko, edozein prozeso horretan elkarbizitzan gure identitatea badoia zela garatzen. Eta hitz egiten dut identitateak pluralean, zeren ez bakarrik hemen jende asko, pertsona asko dauzkauzelako danak diferenteak gure ezaugarri propiokin, baizik eta norberak be identitate bat baino gehiago ditugulako. Eta gure ez momento bakoitzean, baizik eta baita ere gure bizitzaren prozesuan. Ez identitatea bada transito, bueno, bai, transizio bat, ez? Bizitza osoan bukatzen ez dana, eta anitza. Orduan, identitatea badoiaz momentu guztietan, bueno, ezaugarri diferentea birrarlatzen, bai. Erabiliko ditudan gakoak azalpen honetan behar bada gehiago sartu daitezke o bestelakoak, baina nik erabiliko ditudanak ordenatzeko diskursua, erabakitzu batzutan kategoria behar ditugu diskurtza ordenatzeko, horrek ez du esan nahi errealitatea kategoria hoie bakarri dituena edo kategoria hoietaz bakarri baliat daitezkena, baina bueno, hauek aukeratu ditu. Alde batetik identitatearen garapena. Hitze ingo dut pixkat zer identitate definizioan oinarrituko naizen, edo nondik abiatuko naizen. Jartzen badot Pentagono hori da, baina Lobsen garaian pentazitatearekin eta bueltapilia ibili ginen ematen identitatearen kontuari. Eta nik guztot, ezaki, klabe politiak ematen, baliogarriak ematen zitun, batez ere gainera gaur egun bestelako identitate adierazpen anitzak agertzen ari dira, izpeste izen batzuk agertu dira islatzeko identitate anitzoiek, eta nik uste dut
garai hartan identitateak ematen zitu klabe batzuk balio du ere ordenatzeko errealitate edo ulertzeko errealitate. Neri behintzat balio ditu. Bueno, nahi nuen zuekin konpartitu. Jabekuntza prozesuak izango da beste klabe bat. Jabekuntza prozesu horretan, bueno, irudi hori jarri badut, da nolabait kolore diferentetako prozesuak agertu daitezkela. Eta gero ikusiko dugu hobeto. Birziklapena, erabiliko dudan beste konzeptu bat, eta zer ordezkatzen du birziklapen konzeptua? Bada, nolabait askotan, diskurtzo ordenatzeko maskulinidade homogeniko horretan erabiltzen duguna da ni nere burua baieztatzen dut zure kontra jartzen. Bai, behar dugu epositore bat gu gure identitatea bermatzeko eta hori da maskulinidade hegemonikoak egiten duena, ez? Orduan birziklapena beste modu bada, ez? Da errealitate hau daukagu, errealitate hau onartu egiten dut, hau da daukadana, honekin zer egin dezaket. Ez dut baztertzen, zen daukadana, hau da. Bai? Orduan, honekin beste buelta bat emango diot, nola eraldatuko dut errealitatea beste hobetzeko. Bai? Eta nik uste dut, elkarbizitza prozesuetan, jarrera desegokiekin eta birziklapenana, pauta interesgarriak ematen dizkigu. Dala gutxi irakurri dut Pikagera magazinen, esposu irakurtzen, ikustot aldizkari interesgarria da, online egiten dana, eta bueno, ez da baidan dauzen hainbat gai, ba hor agertzen dira, ba batzukin igual egon gozara ados, beste batzukin igual izan beste, baina bueno, ez da baida garri dauzen gaiak egizartean eta feminismoan, ba hor aipatzen dira. Eta irakurri duten azkena Nagore Iturriozena eta berak kontzeptu hoi ez dio izen hori ematen, baina bai esaten du. Ez noia esatera oin arte eskidetzan egin dana ez duela ezertaka balioa kontrakoa, balio izan dukilea, baina eman dezagun beste buelta bat. Ez? Zabaldu dezagun begira da aurrera joatzeko. Ez? Eta nik ustot hori izan behar dela bidea. Gero aurrera joatzeko joteko ze bide hartzen dugun, ba eztabaidatu beharko dugu, ez? Baina hauen. Ordan, birziklapen kontzeptu horri betaurreko moreak edo feminismoarena jartzen badizkiogu, ba hor lehen erabili duten irudia, ez? Nolabait kolore askotako identitateak, egoerak agertzen zaizkigu. Eta horrek eskatzen diguna, ez? Errespetatzea, komunikatzea, adostasunera iagatzeko saiak eda, bueno, elkarbizitzakin lotuta dauzen, anistasuna dauenian, jarri behar gara pilak horretan, ez? Eta adimen globala. Adimen globala ere kontuan izango dugu, eta adimen global horretan kontuan izaten dugu, zer da adimen globala? Ba, kontuan daukana pentsamendua, sentimendua, ekintza eta inkluso esaten duguna nola bai koherentziaz egotea. Bai? Hau, elkarbizitzan dauzen, arazoak dauzenean, gatazka sortzen direnean, importantea da kontuan izatea hau. Zen zer egiten dugu normalean, errezago egiten zaiguna, jarrera desegokia dagoenean goiaz pentsamendura, sermoiak, ez? Edo adieraztea, zeatik ez dagoen ondo hori, Horri ona doia, pentsamendura, baina behar bada hor dagoen arazoa emozioekin askoz lotuago dago. Odan, emozioak ez baditugu ikutzen, triangulo hori ez dugu apurtzen, ez? Pentsamendua emozioak eta pertsona horrek izan duen portaera, o inkluso esan duena. O inkluso askotan esaten dugun ditugun gauza batzuk, atera daiteke komentario sexista bat,
eta horren kontra joateko, baldin bagoiaz bakarrik kognitibotasunekin, behar bada ez dugu lortzen. Ez? Jutun behar da beste. Bueno, orduan adimen globala hori askoz konplejoa da, ez bakarrik kognitibotasuna, baizik eta. Orduan ikusten dozuenez, apurtzen ari gea, hainbat dikotomia. Eta horretan datza, nolabait, hezkidetzaren ikuspuntu, eta ikusten da, ba, hezkidetza feminismotik datorrela, eta feminismoaren erronka handixena da, dikotomiak eta sistema bitar horrekin apurtzea. Baina ez bakarrik sistema bitar generoari dagokiona feminino-maskulino, bezik, eta horrekin lotuta dauzen bestelako eskema bitarrak, kognitibotasuna, emoziona, eremu publikoa, eremu pribatua, zergaitik jarrera bat, bueno, ez nahi zarrerat, hori gero bat. Venga. Pixka aldatzeko tonua behintzat, jarriko dizuet, tarteka olako bideotxo batzuk. Identitatearen ertzak. Nor naiz? Nortzu gara? Emakumea naiz? Gizona naiz? Identitatearen eraikuntzan jasotzen dira gizon edo emakume izatea zer den agintzen duten mezuak, arauak. Prozesu konplexua da. Alderdi biologikoak, sozialak, kulturalak, psikologikoak eta baita ere politikoak barneratzen ditu eta. Identitateak pertsonengandik bereizten nau. Eta aldi berean, talde baten parteide sentiarazten nau. Eta horrek guztiak zentzu ematen dio neure buruari. Ikuspegi psikologikoek diote, identitatearen garapena haurtzaroan hasi, nerabezaroan garrantzitsua bereziki, eta bizitzan zehar jarraitzen duen zeregina dela. Sexu identitatea, baldintza biologikoetan oinarritutako identitatea da. Hor bati, bere genitalen eta ezaugarri fisiologikoen erabera ematen zaion lehena, arra ala emea. Eta hermafrodita eta intersexuala denean, sexu genero sistemaren bitarra motz geratzen zaigu. Genero identitatea berriz, genero estereotipo eta rolei lotutako iraunkuntza sozial eta kultural bat da. Eta gizarte heteropatriarkalean, generoen artean dagoen harreman eta balio hierarkikoa dela eta, generoen baitan identitatea garatzeak gizarte injustua mantentzea suposatzen ari da. Historian zehar, hainbat teoria psikologiko, filosofiko eta zientifiko legitimatu dira, guztiek hezkuntzan eragin handia izanik, Freud, Aristoteles, Akinoko, Tomas, Descartes eta bar eta bar. Beste aldetik, hoie guztiak zalantzan jartzeko feminismoen birakarian emakume identitatearen inguruko eztabaida luze eta sakona eman eta ematen ari da. Genero kategoria balio izan baitu identifikatzeko heteropatriarkatuak emakume kategoriari jarri dizkion mugak. Hausnarketa eta ikasketa feminista hoiek balio izaten ari dira ere inposatutako identitate maskulinoa eta femeninoaren eta maskulinoaren arteko harremanak eztabaidagarri azalarazteko. Zabaltzen dizkigute ateak errealitatearen anistasuna ikusteko eta hori adierazteko hiztegi berria sortzen ari da. Zisgeneroa, zisexuala, transgeneroa, transexuala, queergeneroa, hirugarren generoa, ageneroa, genero neutroa, intergeneroa, intersexuala, androginoa, bigeneroa, genero jarai poligeneroa, garrantzitsuena, nork erabakitzea zer izan nahi duen, jakitea hori izateko behar duena, non dauden genero eta bestelako mugak, eta norbere eta besteen errealitatea eraldatzeko bidea jorratu. Hori da azken finean nor sujeto politikoa izatea,
identitatearen garapen askerako ezinbestea. Created using Powtoon. Bueno, identitatearekin lotuta, lehen komentatu dut, oinarrituko naizela batez ere, bueno, pentazidadearen eskeman, ez? Eta bertan aipatzen da, identitatea garatzeko oso importantea dela, nolabait bere azpi gaitasunak edo garapenak, garatuin behar dugula, autonomia, nor bere autonomia, independentzia, eta nor bere buruaren baieztatzea. Bai? Hirurak lotuta daude, azkenean hiruren garapena balio digu jakiteko, erabakitzeko norberak zer nahi duen izan. Orduan, independentziari emango diot azalpen txiki bat, zeren garapen, oza, maskulinitate hegemonikoaren garapenean, independentziari ematen zaio, esan nahi bat, ez duena onartzen gizaki guztiok interdependientea garela. Bai? Ta askotan, ba, historikoa izan dan, ba, askotan esaten dana, ez, igual bikoteetan, bikote gaztetan, eta ez daketer, zenbat kostatzen zaie, o, gehiago kostatzen zaiela, igual, mutilei, kompromisoa hartzea, kuadrilean ere, diskurtzo maskulino hori dagoenian ere, joe, horrekin zauzenetik, ja, ba, ez gara ikusten, ematen du zerbait galdu duzula, kompromisoa daukazulako bikoteakin. Bueno, holako simboliko maskulinoa gaur egun ere badago. Ta nola bait, identifikatzen dalako independientizatea, oza, independentzia horren barruan, interdependentzia hori ez onartzea. Bueno, orduan, dependentzia ze zentzutan, ez nagola inoren menpe. Horrek ez du esan nahi, edo nik erabakiak hartzen dutenean, nire erabakietan ez duela beste inork erabakitzen. Ez? Zentzu horretan, gehiago askatasunarekin lotuta. Baina horrek ez du esan nahi, nire pertsona eta inkluso nire independentzia garatzeko beste pertsona batzuk behar ditu dala. Bai? Orduan, identitatearen ertzak. Bueno. Non dago? Ne? Eskerrik asko. Vale. Bueno, aipatu nahi nuen ere hau, zen hainbat klabe kontuan izan behar dugu. Gizartean legitimatu eta hierarkizatu egiten dira balore batzuk, ez? Inposatu egiten dira balore batzuk, eta hor nolabait eskolak bere buruari galdetzen behar dana da, eta planteatzen behar dana, bueno, balore hoien transmisoreak izan behar geha, edo eskolatik zerbait kuestionatzen behar dan. Bai? Eta hor, apostu bat egin behar dugu. Gainea, bueno, deno dakigu, arazo sozial guztiak eskolari begira dauz. Horrek ez duzen nahi, motxila guztia gurietako dala, baina parte bat, responsabilidade bat badaukagu. Bueno, orduan, gizarteak ere ezartzen ditu arau batzuk. Normalean lotuta daude balore hoiek, inposatutako balore hoiek edo nagusi diren balore hoiek bermatzeko. Balore hoiek hierarkizatuta daude. Hierarkia horrek
balore horiek hierarkizatu egiten dute ere rolak. Ez da gauza, ez da berdin konsideratzen guztion lana, ez? Inkluso eskola barruan hierarkia dago, inkluso egiteko moduak, bueno. Baloreek definitu egiten dute kompetentziak. Hau da, beti jartzen dut adibide hau, baina justu garbi ikusten dala. Sexualitatea garatu egiten da, ez? Kompetentzia da. Sexualitatea gure eskeman lotuta badago imposizioekin, indarkeriarekin, abusuarekin eta abar eta abar, ba, badakitzu hor zer agertzen den, o sumisioarekin baita ere, inkluso plazerra ez bada inundik inora agertzen, garapen horretan, pues, badakigu zenolako sexualitatea garatzen ari garen. Ordan, importantea da, kontziente izatea, garapen horretan ze balore dauzen atzetik. Ze rol, rolak mantentzeko araua daude, bai? Eta importantia dira arauak eta rolak jarrera garatzeko eta indartzeko. Hau, joan daiteke gure garapen azke horren kontra, pertsona bezala, edo alde. Segun ze balore aukeratzen ditugu, segun rolak zeintzu dien eta ze nolako harremana dauden rolen artean, eta ba, ze arau jartzen ditugu, horregatik guri gustatzen zaigu, izatea arauak esan beharrian jarraibideak. Ez arauen kontra gauzelako, baizik eta ulertzeko arauekin zer esan nahi dugun. Zeren batzutan arauak identifikatzen dugu debekuekin. Ez? Ordan askoz positiboa da arauak identifikatzea jarraibideekin. Bale, nik ezin dut jo, nere azerrea adierazteko, baina zer egin dezaket. Que alguien me lo diga, porque ez dakit. Bai? Eta araua bihurtu hori jarraibidea. Eta, bueno, jarrerak azken finean, nola bai zutabe oso importantea da kompetentzia garatzeko, baina nola ez hortarako daukagu material didaktikoa. Gure edukiekin, prozedurekin, laguntzen dutenla jarrera horiek barneratzen. Ez? Baina material didaktiko hori balore batzutan oinarrituta egon behar da. Balio izan behar du jarrera horiek ohitura bihurtzeko eta kompetentzia zeintzu positibo horretan garatzeko. Bale? Zeren, bueno, guzti hori, planteamendu guzti hori eman behar diogu hezkidetzaren ikuspuntua. Bueno, hau izango zen nolabait markoa eta hori jungo naiz atalez atal. Alde zaurretik, oinarrituko naiz Rosario Ortegaren definizioan eta horra agertzen dien kontzeptuak, zenietako klabea dia elkarbizitzan aritzeko. Akordatzen zarete definizioakin? Hezkuntza eragileen arteko harreman sareak dia. Nun komunikazio prozesuak, sentimenduak, rolak, balorea, jarrerak, estatusa eta boterea bai diren. Orduan, aztertuko ditut elementu horiek. Harremanak, sareak, komunikazioa, sentimenduak, rolak, balorea, jarrera, estatusa, ordeztakatu dut autoritateaz, eta potere bera, autoritatea eta poterea, badakitzu ez dala gauza bera. Dana dago erlazionatu da, baina hobe da beriztea. Bueno, komentatu duten moduan, erabiliko dut birziklapen eskema, aldaketak proposatzeko. Lehen komentatu da, ez da gauza botatzea, baizik eta daukagunakin zer egin dezakegu, zer bihurtu dezakegu. Eta baita ere, rekuperatu nahi dut, Maria Morenok askotan aipatzen dituenan, bi norabide horiek, edo zein planifikazioan, edo esku hartzetan, kontuan izan behar duguna. Desegin, eta desegin eraikitzeko, eta eraiki desegitzeko. Ez? Hainbat eskemak desegin egin behar dugu. Sinismen faltzuak ditugu hor, hainbat mito, hainbat faltzukerik,
Eta hori desegin egin dugu, egin behar dugu beste batzuk eraikitzeko. Hori, hor dagoen tartean ezin dugu eraiki. Orduan, eta bi prozesoiek planifikatu egin behar dira. Bestela askotan, gauzak ez dira ateratzen, ez dugulako kontuan izaten hori, no? Ze motxilakin datozen ikasleak ere, ikasleak edo irakasleak, enklaustro maian egiten badugu, bakoitza dara magu gure motxila, eta hori kontuan izan behar dugu. Eta bueno, desegin eta eraikitzeko prozesu horretan, ba nolabait identitateak badoiaz hor eraikitzen eta garatzen. Bueno, jarri ditu rosa eta txuria, baina maskulino eta femeninoaz gain adierazi nahi dut edozein dikotomia jerarkikoa, bale? Orduan, birziklatu inbarko dugu, edo bintzat gutxienez, ze hauek. Konzeptua, balorea, komunikazioa, sentimentuak eta emozioa, jarrera, rolak, boterea, estatusa eta autoritatea. Eta zareak. Birziklatzeko prozesu horretan, behar bada, nik hartzen badot, plastiko bat eta bihurtu nahi badot, ez dakizer hori diferente izateko produktuan hasierako horrekin zerbait gehitu behar dut, zerbaitekin nahaztu behar dut edo, bai? Orduan, kasu honetan, baloreak birziklatzeko, kontutan izango dugu elementu hauek edo balore hauek, parekidetasuna, askatasuna eta elkartasuna. Askatasunari ematen diot garrantzi berezia, Amelia Barkidi indala urte batzuk entzun nionetik. Ta egia da, askotan kostat, ezakita agertzen da, como askena, eta igual izan beharko zen lehena, ez? Orduan, ikusiko dugu, nire hemen jarriko ditut adibide batzu, baina, bueno, balore ere muau, honetan ingen ezake gauzapilea, baina, bueno, ingot pintzelada bat elemento bakoitzakin. Eolako birziklapena egiten badugu, zetako da, balortzeko pertsona eta talde kritikoak. Bueno, zer da nolabait birziklatu inbar duguna? Alde batetik, berdintasunaren ilusioa. Gaur egun, ba, emakumeek lortu dugu, hainbat gauza, esparru publikoan aritzea, hemen emakume pilia zaudete, hainbat karreretan, ja igual, inkluso emakumea gara gehiago, ta, baina gero badakigu bretxa, hainbat bretxa hortik dauzela oraindik. Ez? Orduan, hori nolabait, bizibilizatu in behar da, ez engainatzeko, geure burua ez engainatzeko, eta gure ikasleak bezta. Ez? Birziklatu in behar dugu, esain nahi dut, berdintasuna izatea zer dan. Behar bada, inkluso ere mu berberan gizon eta emakumeak egotia, horrek ez du bermatzen berdintasuna dagoenik. Porque berda, aukera berberak igual ez ditugu. Orduan, buelta bat eman behar diogu definizin hori, zer dan berdintasuna. Neutralitatea ere birziklatu in behar dugu. Ze ideia daukagu neutralitatearena? Askotan, engainosoa da, ematen dau, neutrala bagea, justoa garela. Beste engaino bada. Niek ez dut posizionatzen, ez naiz posizionatzen, eta ematen du justuena ni naizena. Eta ez, zeren errealitatea ez da neutrala. Gertaerak ez dira neutralak. Ordan, erantzunak ere ezin dira neutralak izan. Bai? Hau askotan entzuten da, komentario hau, izaten danian, beti neskak eta mutilak eta etzarete ateratzen binomio hortatik, dikotomia hortatik. Digo, ezke abia puntu hartzen dugu gizartea nola ordenatzen gaiun, eta hori ezin dugu ahaztu. Naiz eta norbera igual momentu batzutan sentitu, hain bat gauzet, segun ze emakume eta zer esaten duzun emakumea sentitzen dut, baina esaten duzu, zuretako emakumea hori bada, ba, ni igual ez naiz emakumea. Zan nahi dut, naiz eta horrela ni zea, ezin dugu aztu gizarteak horrela ordenatzen gaituela. Eta hori kontuan izan behar dugu. Orduan, pertsonaz aritzea,
behar bada, bakarrik kontuan izan barik hori konfundietzen gaitu. Bai? Osea, pertsona eta zitze egitea momentu guztietan, horrek ez dut esan nahi neutrala zarenik. Eta, ojustua zarenik. Maskulinitatearen nagusitasuna, da beste gauza bat, birziklatu egin behar duguna. Zergaitik, zeren batzutan, berdintasun hori lortu dugu, berdindu gaituelako maskulinitate horretan. Bai? Baina hori da aldarrikatu nahi duguna gure gizarterako? Balore maskulino hoietan? Bai? Orduan, bueno, horri buelta bat eman. Eta hori, bueno, hau jarri ditut adibide bat bezala, baina jarraken ez zake pilia, eh? Baina pizkat prozesua ikusteko. Pertsona eta talde kritikoak lortzeko. Eta, indotena da, zelan sortzi konzeptu dia, aukeratu dut, bigarren planeko zutabe bat konzeptu bakoitzakin lotzeko. Baina konzeptu bakoitza lotu daiteke sortzi zutabeekin, eh? Baina, bueno, aukeratu dut bat, zeuek ere ikusteko zutabe bakoitza nondik nora joan daiteken. Hemen, aurrekoan esaten badugu balorei buelta bat ematen birziklatzen, helburua bada pertsona eta talde kritikoa sortzea, esan dut, bueno, lotuko dut lehenengo zutaberekin, pertsona kritikoak. Bueno, eta hori lortzeko zer egin gelan, jarri dut adibidetxo bat, baina zuei buruatuko zaizue beste 11.000. Eta gelan nola lantzeko hori, eta egin dudana, da nolabait, bizikasi materialak, eman dio zue buelta bat, horra agertzen dan ibilbidea, nik uste dut oso aproposa dela ikasketa ibilbidea antolatzeko. Batez ere kompetentziak garatzen joateko. Ibilbide horretan, bueno, aukeratu dut hemen, ikasgeletan erabiltzen diren materialak eta liburuak, horren inguruan pentsamendu kritikoa garatzea, bai, ikaslekin. Beti ere, parekidotasuna, askatasuna eta elkartasuna baloreak kontuan izanik. Eta esango zu, eta hori nondik atera dituzu, ze hiru hoiek, ba, bueno, hiru hoiek atera ditut, Euskal Herriko emakumeen eskubideen kartatik. Gutunatik, hortik nola baita, aspaldian egin zen, gutun horre hori, hoi barkatu, eskidetza gidaretik, gida, birgune feministak plazaratuzun eskidetza gida, eta nola baita, baina, bueno, oinarrituta zegoen egero gutunean. Bueno, orduan, hor, bizikasi material horietan, aipatzen dira bost eremu hauek importante direla edozein prozesua garatzailea izateko. Eta atzian daukatzuena da bizikazin ikono bezala sintoniarako erabiltzen dana, ez? Da nolabait esateko transversala da, ikono guztia, fase guztiak pasatzen ditu, zeren momentu guztietan lagundin behar digu ikaslekin emozioekin konektauta egotea. Momentu horretan komunikauta egotea. Gero konturatu gara, jungara hainbat leku eta hainbat forotara ikustera ze proposatzen duten, inkluso hezkuntza eta osasun mentalen arteko koordinazio gune horietara, eta, bueno, hainbat lekutan, gero eta gehiago, aipatzen da, hezkuntza emozionala ezinbestekoa dela, eskazken binean. Eta da igual gutxien landu duguna, ez? Edo gutxiago trebatu gara, eta horrek markatzen du pila, inkluso gatazken ebazpen ere dako, ardatza emozioak izan behar dira, jakikiak udeatzen hor pilpilean egoten dian emozioa. Bueno, beste zutabea dia, hor, hauntzana, jakikia, ezagutza. Ahal izatea, bigarrena, hirugarrena konpromisoa, ekitea, osea, jakin, ahal izan, ekin, eta autoebaluatu. Oso importantea da. Ikasleak bere identitatea garatzeko, protagonista izan behar da bere prozeso pertsonalarena. Orduan, erramintak eman behar dizkiogu
bere burua autoevaluatzeko, bai? Eta hori dana, claro, planifikatu behar da. Bueno, adibidetxo bat, adibidez. Genero estereotipoak ez diren eta diren materialak eta liburuak ezagutzea. Beraiek bereiztu behar dute. Bereizteko aukera bat eman behar diego. Bueno, beitu ondatze estereotipoa dauden eta hemen zer beitu ze aldatzen da, bai? Ahal izate horrekin, bestelako tresnak eman berdi eskiogu. Ikasgeletan erabiltzen diren materialak eta liburuak aztertzea, genero estereotipoei erreparatuta. Bai? Gauza bada jakitea zeintzu dien genero estereotipoak, baina beste gauza bada gero beraiek hartu liburuak, ipuinak eta jakitea bereizte. Aigatzeko momentu bat, irakaslea eramaten badu ipuin sexista bat, beraiek esatea, zue, zer esaten du honek? Puntu horretara ailegatzea. Bai? Bat dituzte, baliabideak eskaintzen dugu. Eta gero, ekin kompromisoa. Zen politikamente korrekto dana beriela ikasten dute. Eta inkluso horri buelta ematen, baina gero ekin egiten dugu. Edo geu. Ni hirugarren pertsonean hitz egiten dutenean, zait bat ere gozutzen lehenengo pertsona hartzea. Berdintasuna irudikatzen dituzten liburuak ipuinak aukeratzea. Zer hau daz, bai, ni badakita hau zea dala, baina, ba, pizten dut programa kutre bat, sexismoz beteta dagoena, eta aukeratzen dut hori. Bai, badakita hau una mierda, baina, ba, ez, orduan, kompromisoa. Eta autoebaluatzoa, material eta liburu inklusiboak baloratzen du, material eta liburu inklusiboak gustokoa ditu, material eta liburu inklusiboak erabiltzen ditu, oso importantea da, aspektu hau lantzea, zeren, hornek eramango gaitu gero harremanak modu batean edo estereotipoak barneratzea eta horri begira jokatzea. Bueno, beste ezea bat, aldatzeko bagotza. Baliabideen bila. Hezkidetza esku hartze ezitzailea da. Ikasle bakoitzaren bakantasuna aitortzen du eta helburu hauek ditu. Ikasle guztiak parekidetasunean eta diskriminazio ezan estea. Ikasle guztiak bizitzarako beharrezkoa diren kompetentzietan estea. Ikasten eta irakasten dena osatzen duten elementuen multzoa kurrikulum edukia da. Kurrikulumaren izaera hezkidetzailea bermatzea ezinbestekoa da ikasle bakoitzaren identitate pertsonala era integralean garatzeko. Bestela, behin eta berriro kurrikulun androzentriko eta baztertzailea reproduzituko da sexu genero sistemaren agindua jarraituz, nesken gatrebetasun batzu sustatuz eta mutilengan beste batzu. Hezkidetza zer den badakigu, hezkidetzaren aldeko jarrera dugu eta hezkidetzailea diren baliabideak erabili nahi ditu. Zer egin dezakegu orduan? Lehenik eta behin, genero ikuspegi erabiliz diagnosia egin. Nolakoak dira neska ikasle eta mutil ikasleen txat erabilioi ditugun baliabideak? Sexistak dira edo sexismoa reproduzitzen dute? Eredu estereotipatua sustatzen dituzte? Erantzunen arabera, erabakiak hartzeko momentuan egongo gara. Laburbilduz, hauek dira topatu ditzakegun egoera. Baliabidea hezkidetzailea ez bada, galdera hauxe da. Ezinbestekoa da erabiltzen jarraitzea? Baliabidea derrigor mantendu behar badugu, eta aldatu ezin badugu, oso garrantzitsua da landu bitartean azterketa kritiko egitea eta haren izaera ez hezkidetzailea salatzea. Eta aukera izan ezkero, baliabidea moldatzea eta osatzea hezkidetzaile bihurtzen. Baliabidea ezpada nahi eta nahi ez mantendu behar, bi aukera ditu. Hezkidetzailea den beste batekin ordezkatzea edo bestela guk geu sortu hezkidetzaile bat. Beti ere, eta teknologia berriek eskaintzen dituzten aukerak aprobetxatu, oso gomendagarria da lan ezitzailea optimizatzeko hezkidetzailea diren baliabideak eta hezkidetzaren alde ari diren sareetan konpartitzea eta zabaltzea. Gogoratu horretarako martxan dauden hezkidetza sareak. Guztion artean hezkidetza sustatzeko prest? Created using Paltoon. Bueno,
Beste konzeptua, sentimenduak eta emozioak. Gure harremanetan, egunerokotasunean, beti daude tartean. Zer da birziklatutzeko gauza batzu? Bueno, ze komponente edo ze produkto kimikoa botako diogu beste zerbait ateratzeko hor? Hezkuntza emozionala. Bueno, konturatu gara bizikasi dalata, bain bat ikastetxetan, da ikusi duteia beharra, bueno, beharra igual aspalditik ikusi da, baina igual urratza eman dela hezkuntza emozionala naritzeko, ba, ontxe ez. Birziklapenaren horren ostean zer lortuko dugu, pertsona eta talde autonomoak. Lehen komentatu dugu, autonomia oso importantea da norbere identitatea garatzeko. Autonomian sartzen da, kasu honetan, emozioa jakiten identifikatzen. Adimen emozionala autonomiaren parte izugarrizkoa da. Edozein momentutan, kapaz izatea erabakiak hartzen. Erabakia egokiak hartzeko, jakiteko zer da behatun behar duzula, zer da kontuan izan behar duzula, eta bar. Eta horrek, autonomia horrek emango digu nola baiteko independentzia. Ez? Bueno, aukeratu ditudan hiru elemento birziklatzeko dia kontzeptu hau emozio femeninoak eta maskulinoak dia. Oso barneratuta daukagu oraindik gaur egun hori. Ja azkartuta gauz beti gauza berak esaten, baina errealitatea zaldatzen. Oraindik daukagu, ba, hainbat ume, ba, publikoki ume esaten dutenean mutileak, ba, publikoki negarre egiteko zailtasuna dituztela. Urteak eta urteak dara matzate, odo nik ezagutzen dut nire adineko gain bat jende, eta galdetzen duzu nian zure bikotea negarre egiten du, ba, ni ikusi neben lehenengo aldean negarrez igual bergo eta bost urtekin. Ez? Zan nahi dut, olakoak entzuten dituzu. Orduan, eta zoritxarrez, ba, gaur egun ere, o nerabetasunean ere, olako gauzak areagotu egiten dian, un identitatearen erreafirmazioa eman behar da edo ematen da zea horretan eta zeri heltzen diote identitate hori erreafirmatzeko eta heltzen diote orokorrean edo nahi badugu baino gehiagotan maskulinidade nagusi horretara eta horrek agintzen die publikoan ezin dutela negarre egin, ez? Bestela emakumeen itxura hartzen dute eta hor por dios hori sekulan ez, ez? Orduan horri aztindu bat eman behar dugu, hortarako hezkuntza emozionala aproposena. Horrekin lotuta emozioen adierazpen mugatua. Aipatu dutena, ez? Adibidez, negar egitarena, edo bestela inseguridadearena, edo emakumeen kasuan haserrea adierazteko modu batzuk debekatuta ditugu, eta gizkonezkoengan ba, permisibidadea handiagoa dago, eta bar, ez orduan, inkluso junbiarrian olakotan, ba, gitzue, emozioen garapen osoa arlo diferenteak ditu. Gu aspaldi honetan oinarritzen ari gea, eredua urte asko ditu. Ba, Gipuzkoako Foru Aldundia garai batean eskolen eskura utzi ikusiko adimen emozionala karpetak seguru eskoletan daukazuela. Marko hori ni uzote oso baliogarria dela, eta da kontziente izatea emozioekin, autorregulazioa, autonomia, trebetasun sozialak eta erabakitze jakitia ondo egoten. Hori askotan gure eskutan dago. Eta hortan, independentzia eta autonomia oso importantea. Norbera identitatea garatzeko eremu oso importantea da. Esatea, nik aukera hau ditut eta aukeratzen dut, hau. Denok ezagutzen dugu, pertsona batzuk, aukera daukate modu diferentetan egoteko, eta aukeratzen dute gaizki egotearena. Bai? Orduan, eta horrekin lotuta be, emozioen adierazpen mugatua badaukagu, horrek eramaten gaitu ere
garapen mugatua izatearena, eta hortik laranja erdiaren mitoa beste bat apurtun behar dana. Hemendik danak daukagu barneratuta apurtun behar denik, baina gorputzati pasatzen danean, ba igual arazo gehiago ditugu. Ez? Ozen bat kostatzen da batzuetan, guk ezin duguna egin, besteen gandik espero dugu egitea, nolabait osatzeko guk ezin duguna. Eta inkonstinteki horrek baldintzatzen du asko harremanak. Orduan, importante pertsona eta talde, hau dana, hezkuntza emozionala, pertsona eta talde autonomoak garatzeko. Zeren autonomia emango digu independentzia gero elkarren arteko harremanak libreak izateko. Ez bagara autonomoak, harremanak ez dira libreak. Bai? Bueno, aukeratu dut zutabe hau, hau garatzeko. Emakumeen kontrako indarkerianen prebentzioa. Gero eta gehiago ikastetxetan ematen dira tailerrak, zea honen inguruan hitz egiten da, eta hemendik oso barneratuta baldin bazoiaz bigarren hezkuntzako ikastetxe batetara, segun ze ikastetxe da, ba igual ikasleek erantzunak oso egokia, politikamente korrekta, ez dakit zer. Baina ikutzen baduzu arlo emozionala, ja hor nolabait trabatu egiten dira gehiago. Ni kontatuko zuet anekdota bat, aindala urte batzu pasatu zen, baina nik uste dut seguro batzuntzako ezaguna izan egingo zaizuela. Olako tailer batean, ba, gaina da ikastetxe bat, ba, trajektoria handia daukala, eskidetza lan, zentaz egitea, horretan, faten ginen, eta ke gozada, ez, hauekin, ba, dana dakite, ze ondo erantzuten dute. Eta olako, egin genuen olako tailer bat, nun mugitu egiten zian gehiago emozioak, eta zan, ba, kuadrilla batean, ematen bazan, olako eraso bat, bikote bat zaegoen kuadrillan, eta bien arteko, bueno, torten da laguna neska, esanez, bikote heterosexuala ez dut aipatu, baina bueno, emakume etortzen da neska eta salatzen beste lagun min bati esaten dio, ba oso zeloskor jarri dela mutila eta join duela, ez? Eta orduan eta gero badaukagu kuadrillan tipo horren lagun mina be mutikoa dana. Orduan, bueno, rolak banatzen ditugu eta bueno, zu zer ingo zenioke zure lagun horri laguntzeko, hola planteatuta. Osea, neska bere neska lagunari laguntzeko eta mutilak erasotu duena horri laguntzeko. Eta bapateko erantzuna, mutilena, izan zan, ni nire laguna ez dut tradizionatuko. Ez? Eta, bueno, aurreko guztia saioan izan zan, bueno, konzeptu guztia baneratuta, baina ostras, nes orduan, hor sartzen da identitatea, grupala, gizonezkoek daukatenak, eta hori dona nola bai, desegin behar da eta eraiki beste modu batean. Bueno, horretik aukeratu dut emozioen kontua emakumeen kontrako indarkeraren prebentzioekin. Eta entzuzen ere gaia berdintasun maskulinitateak. Berdintasun maskulinitateak ikutzen dute, kolokan jartzen dute jende askoren emozioak ere, kripak. Eskema berbera jarraituz, zer jakin behar dugu hemen? Ba, emozioak eta bere adierazpenak identifikatzea. Bigarrena izan daiteke emozioak modu egokian adierazteko trebetasunak izan. Baina, kasu honetan, hemen ikono honetan aipatzen dugu ja ikuspegi, ezkeritza ikuspegia daukagula. Emozioak guztiak, bain ezkek, mutilak guztikin. Bale? Eta, hirugarrena, ja konpromisoa, emozio dezatze ginen adierazpen kaltegarria errefusatzea. Ez? Normalian gutxien dakiguna bideratzen dira emozio dezatzeginak. Batzuk atzegina be bai, posa igual ematen die, ba, inbaditzeko hainbat espazio, eta zatea, bai, bai, posik egongo zea, baina zu hor mantendu, ez? Baina, bueno, normalian
edo kalte gehiagoen egiten duena beste izaten dira desatzeginak ez dakigula zea horrekin. Eta lotu dut berdintasun maskulinitateekin, ze bueno, deno dakigu eraso sexista edo emakumeen kontrako violentzia aspektu asko doiaz ez jakitearekin aparte de simboliko buruan daukagun sinismen faltzoiek, baina ez jakitea bideratzen hainbat emozio, batez ere beldurra eta haserrea. Horratik, adierazleetan, norbere emozioak eta kideenak identifikatzen ditu, badaki erlajazio ariketan egiten, claro, emozioi bideratzeko tresnak eman behar dizkiegu. Ez? Badaki errespetuz laguntza eskatzen, ez dakigunean, eta oso maskulinoa, eta bueno, femeninoa beda, zemuz esparrutan, usto guztiena dela ez jakitea laguntza eskatzen. Ez? Beldurra modu egokien adierazten du, eta zerre modu egokian adierazten du. Vale? Bueno, beste konzeptu bat, komunikazioa. Birziklatzeko komunikazio moduak ze produktu botako diogu brebaje horri? Ba, izendatu eta irudikatu da kontuan izan behar duguna. Zetako, zenolako identitateak garatuko ditugu hori garatzen badugu protagonismoa duten pertsonak eta taldeak. Protagonismoa ezinbestekoa da identitatea garatzea. Zer gertatzen da? Batzuetan ez zaizkigu tresna edo bide egokiak eskaintzen gure protagonismoa modu egokian adierazteko. Hainbat bullying, hainbat kasu ikusten ari garena, azken finean dia protagonismo bila doia zela. Ez? Eta ez dute topatzen beste modua. Orduan hor gure zer da birziklatuko duguna? Ba, hizkuntza sexista eta ez sexistak direnak. Bai, dana zaborrara botako, bueno, zaborrara birziklapen kubora botako dugu. Hau trampada, honet trampadako, eh? Klasifikazio hori ondo egin ja dago. Hizkuntza sexista eta hizkuntza ez sexistak. Ez, ez da. Ez da. Batzutan hemen Euskal Herrian badaukagu toke hori, eh? Dezir, ba, euskera ez da sexista. Azken finean hizkuntza ez da sexista, bueno, badakizue, erabilera da. Orduan, ideia hori, da, ni euskaraz hitz egiten duten ez, ba, ez dote akatzik izaten, no? Ez, burua sexista badaukagu, ba, ramalaz hori adiraziko dugu euskeraan bebai. Ez? Orduan, eskema hori eta erabilerean zentratzea importantea. Beste gauza bat, birziklatu behar duguna komunikazioan, hizkuntzaren erabilerarako arau sexista inposatuak. Hemen ikastetxetan ezabaida handia sortzen da, bizi la Real Academia, bizi Euskal Izandia, ez? Orduan, zenolako legitimitatea ematen diogun, bueno, batzuetan hartzen diren erabakiak ez doia zenian gure eskubideen alde. Ez? Orduan, nik uste dut, eskolak badako hor zer esanik, ez? Kolokan jartzeko, lehen aipatu duten eskema horretan, gizartean baloreak eta, zen azkenian, horiek eraikitzen ditugunak dira gizakiok, hori kuestionatu daiteke. Eta importantea be, birziklatzea pertsona objeto bihurtzea. Ez? Komunikazioan askotan ematen da hori. Eta inkluso, komunikazioan ematen da nian, horrek gero eragina izaten du, gogoratzen duzu helen adimen globalaren eskema, pentsamendua, sentimendua, ekintza, eta esaten duguna, ez? Ba, esaten dugun horretan, batzutan egoten da pertsona parian daukagun pertsonaren, edo aldamenean daukagun pertsonaren objektu bihurtzea, ez? Objektu bihurtzen badugu pertsona, horrek errezten du pertsona horren kontrako erasoak egin ahal izatea errezago. Ez badugu pertsona konsideratzen, objektualizatu egiten badugu, askoz errezagoa da erasoak egitea.
pertsona bezala ikusten badugu, zailtasunak izango genituzke pertsona horren kontrako erasoak egiteko, bale? Osea, que, eta hainbat eta hainbat momentotan ikusten dugu emakumeo gure irudia objektu geldizatu. Eta ordan, hainbat eren butan agertzen bada hori, hainbat irudietan egin bat, nola bai legitimatu egiten du gero pertsona oi, objektu bezala tratatu izatea. Bai? Simbolikoan denok barneratzen dugu hori. Eta gero eta gehiago gizonezkoen irudiak ere objektu geldizatu egiten da, eh? Baina hor be beste modu batean. Kontsumoa da horra egintzen duena, eta hor horretago. Bueno, horran aukeratu dut hizkuntza eta irudien zutabea. Eta egun behar naiz azkarrago, bortez dela. Birziklatzeko aukeratu dudana, izendatu eta irudikatu, eta aplikatuko dugu ibilbidea, ugarapenana. Adibidez, jakitearekin, hizkuntza eta irudikapen baztertzailea identifikatzea. Hau, ikaslekin lantzen danean, jo, behin harrapatzen dutenean hizkuntza erabilera ez sexista, erortzen garenean horretan beriela zuzentzen dute. Ez? Ruan, ahal izatearena, hizkuntza eta irudikapen inklusiboa erabiltzeko estrategietan trebatzea, bueno, hor, pila daude, eta hizkuntza inklusiboaren alde egitea, osea, konpromisoa. Bueno, hemen, fikatzen bazarete, garatu duden eskema hau, agertzen dira nola baiteko helburuak eta agertzen dira gero ebaluazioa. Horren atzetik egongo ziren jarduerak, ze jarduera egin, helburu hoie bultzatzeko. Pero bueno, no os voy a hacer toda la programación, no? Eta autoebaluazioa, ba, gelan erabiltzen dugun materialen materialetan hizkuntza baztertzailea zuzentzen du, osea, que incluso ona izango litzake gelan eramatea hizkuntza baztertzailea frogan jartzeko, aber identifikatzen duten, ez? Eroso sentitzen da hizkuntza inklusiboa entzuten duenean importante. Zen horrekin ere oraindik erronka daukagu. Hemen ni, bueno, euskera sari naizelako, baina femenino saritu baneko banitz, ba, behar bada gizon batzuk inkomodo sentituko sinateke. Ez? Segun femenino, feminitate horrekin zer barneratzen dugun, porque naiz eta esan, be pertsonak, esaten dutenean, az da personaz. Baina ez daukagu hori barneratuta, momentuz, gaur egun, oraindik ere. Ez? Orduan, eta normala da, inkomodoa sentitzea. Normala ez dana, geu emakumeak momentu oro maskulinos adirenean, gu ez sentitzea inkomoda. Ez? Orduan, hori, inklusiboa erabiltzen da, o errepikatzen danea, maskulino eta femeninoa, nizutot hor be oitu egiten ari ga, baina hasieran, momentu guztietan, osaz, pues bai, arroi, ez dakiz ez, bakiz ez. Nik uste gaur egun dana, dana maskulino zentzuten danean, ja, egiten zaizu insoportable, ez? Ohitu ingeara izendatua izatearena. Ez? Bueno, ba hori, komodidade hori importanta da neurtzea, ea ja barneratuta daukagun ala ez. Gelan irudi baztertzaileak ez ditu onartzen, eta hizkuntza inklusiboa erabiltzen saiatzen da. Ui, emako lau. Bueno, jarrerak. Jarrerak birziklatzeko, botako diogun potentzia izango dira justiziaren eta zaintzaren etika. Zaintzaren etika da, feminismoak nola baiteko, garapen moralari egin zion ekarpen importantea. Batez ere, gatazken birziklapenetan eta eraldaketetan, oso importantea da, kontutan eukitia, ez bakarre justiziaren ikuspuntua, zuk zerbait egin duzu ze ondorio ditun eta hori nola bai konpontzea, baizik eta hainbat tartean dauzen harremanak beharrak eta zainduin behar dira. Bestela, gatazka hori ez dugu eraldatu erabat. Eta beste nun baitetik aterako da.
Baina hori azaldukot aurrerago. Uf. Hemen zaborrara bota, bueno, zaborrara ez barkatu. Birziklapen kubora botako duguna, determinismo biologikoa, ere, jungo nahi zariñago, zen bestela ez dit demora mango. Determinismo biologikoa, denok dakigu zer dan hori, eremu publikoa versus pribatua, zeren hemen jarreretan oso barneratuta daukagu, eremu pribatuan egiten ditugunen bagauza, oso egokia direna harremanetarako, baina publikoan, como que no, ez da ondo geratzen, hori etxerako utzi. Hau beste zeo serioagoa da, distantzia emozionala mantendu behar da, ez? Orduan kontuz horrekin. Eta arrazoia berdin zoriontasuna. Hemen nolabait justizia zea horrekin lotuta dago. Batzutan, ez dakit nori entzun nion, hau, ez ezatea, ezaten zuen. Batzutan aukeratzen behar da, arrazoia izatea edo zoriontzua izatea. Segun zen momentutan, neurtu behar dira gauzak eta hortarako adimen globala. Neurtu behar dira. Nik behar bada hau irabaziko dut, oso planteamendu maskulino hegemonikoa izan daiteke, erabaziko dut, baina ze presio ordainduko dut hori irabazteagatik. Emozioekin, beharrekin lotu behar dugu. Batzutan sartzen gara leia batzuetan eta kolokan jartzen ditugu gure benetako beharrak. Bai? Orduan, hori ez de eszenarioan jarri behar dugu, neurtzeko. Baina hori, klaro, importantea da, konsiente egitea horretin. Ezen batzutan, amore ematen dugu, amore edo, bueno, uzten dugu, jartzen dugu fokoa beste gauza batzutan, sumisio horretan, ez, hau diferentea da. Ni neuk erabakitzen dut. Badakit arrazoia dakotela honetan, baina badakit ze karriko dostan, ze presio daukan, eta bueno, erabakitzen dut hau. Bai, ni nere bizitzaren sokak erabiltzen ditu, ez? Orduan, hau lotuta dago ere komunikazio helburuekin. Eredu hegemoniko maskulinoa bereizteagatik, eh? Ez nabil gizonetaz hitz egiten, eh? Eta maskulinitateaz. Orduan, helburua komunikazioetan batzutan izaten da arrazoia izatearena, inposatzean ere postura, bai? Eta argudiak hortidoiaz. Estilo femeninoa gehiago da elkar ulertzearena, eta behar bada igual soluzio bat opatzea ez. Zote esaten ona denik, zenguzetako ez da ona, zen soluzioa behar da. Baina ikustea komunikazio batean zenolako helburuak eta interesak egon daitezken. Eta ez badugu ondo identifikatzen, hor talka egiten du, eta arazoa sortzen da. Eta ez da bata bestean kontra dagoena, baizik eta helburu diferentea jarri ditu komunikazio horretan. Bai? Bueno, baina. Bueno. Gatazkak onak ala txarrak dira. Nork nahi ditu gatazkak? Zeintzurik du horrelako galderak egiteak? Bizitzak berezkoa du gatazka. Elkarren arteko harremana bera da gatazka. Gatazkak sortzen dira interes kontrajarriak daudenean, eta hori bizikidetzaren parte bat da. Alde horretatik, gatazka ez da negatiboa ez da positiboa ere. Positiboa edo negatiboa, gatazkari aurre egiteko modua izan daiteke. Eta hori da inzuzen ere, bakeaz hitz egiten dugunean kontuan hartu beharrekoa. Bai, hainbat kontzeptu agertzen zaizkigu hausnartu beharrekoak. Bakea, indarkeria, agresibitatea, violentzia eza. Esate baterako, bakea gatazkei aurre egiteko modua adierazten duen egoera da. Giza eskubideen berma dagoen egoera da. Baina zein gatazka, nortzuen eskubideak? Emakumeen kontrako indarkeria dagoen bitartean, esan dezakegu bakea dagoela. Gatazka baten aurrian zer da kontuan hartu behar duguna. Ona hemen gakoak. Gatazkaren egituran hiru elementu, pertsonak, prozesua eta arazoa.
hiru aspektu horiek ondo definitzeak laguntuko digu zehazten zer gertatu den. Pertsonak, aztertzerakoan, beren interesak eta beharrak garrantzitsua dira, neskenak zein mutilenak. Zein da gatazkaren testuingurua? Zergatik sortu da gatazka? Zein ondorio ditu? Zein aukera daude interes eta behar horiek betetzeko? Nolakoa da beraien arteko harremana? Eta komunikazioa? Konpromisoak hartzeko jarrera dute? Alderdi horiek aztertzeko, gizarte heteropatriarkalak dituen mekanismoak motz geratzen dira gatazkari irtenbide integrala emateko. Eskidetzak badu zer esan eremu honetan ere, ona hemen bere jarraibideak. Bat, generoak eta sexuak gatazketan duten eraginaz kontzientzia hartzea. Bi, gatazkak tratatzeko baliagarriak diren kompetentzien garapenerako kultura femeninotik zein maskulinotik hartutako hainbat eduki kurrikulumean txertatzea. Adibidez, sentimenduak eta balore afektiboen inguruan hausnarketa berreskuratzea eta hainbat kontzeptu berdefinitzea. Errukia, maitasuna. Hiru, banakako tutoritza. Gatazka baten aurrian kontuan izatea alderdi pertsonalak, baina ahaztu gabe gizarte egitura sexistek ere honetan izan dezaketen eragina. Lau, partaidetza. Neskek zein mutilek beren beharra eta interesak adierazteko parte hartze guneak izatea. Bost, antolakuntza ez hierarkikoa. Eta adibidez, araudia egiterakoan gizarte heteropatriarkalak jartzen dituen arauekin kritikoak izatea. Eta azkenik, gatazkei aurre egiteko lau ideia. Boterearen garapena bai, baina partekatua. Egokiak ez diren jarrerak aldatzea bai, baina dauzkagunak baliatuz, hau da, birziklatzea. Anistasuna kontuan izatea bai, baina naiz eta genero kultura dela eta askotan mutilek eta neskek behar eta interes ezberdinak izan, ez dira denak onargarriak izan behar. Gatazkei aurre egiteko eskubideak bai, baina beharrak ere bai. Pentsamenduak bai, baina emozioak ere bai. Individualtasuna bai, baina harremanak ere bai. Azken finean, justizia bai, baina zaintza ere bai. Created using Paltoon. Ez egiten dugunean birziklapenena, jarreren birziklapena eta zaintza kontuan izatea be. Nola bai, eta ikusi baduzue bizikazin materialak ere horti doiaz. Jarrera, behatu inbar dugu, ze jarrera edo portaera positiboa ditugun, zeintzu dira negatiboak, zergatiak eta ondorioak. Baina positibo eta negatiboa zer dira? Ondo dauzenak, gaizki dauzenak? Zeinek esaten du zer dagoen ondo zer gaizki. Abia puntua da norberana, eta horti berbatzen dugu aniztasuna. Zan nahi dut, ni bea bezala nere gelan, ze behar dut ondo sentitzeko, gustora sentitzeko. Eta gelan, ze jokaeren aurrian sentitzen naiz gaizki. Eta gaizki hori bihurtu ze lotzea, ze emozioekin lotzen dudan. Orduan, zekin azarratzen nahi, zekin inseguridadea sentitzen nahi, zekin, bueno, bildurra sentitzen duten, bai? Eta guzti, osea, norberatik hasita garantizatzen dut dugu ja aniztasunari errespetu hori. Gero horri jarri dizaiokegun nahi dugun kategoria, identitate mota horri. Baina banakakoa da, bale? Orduan, hortik abiatuta, nola bait, bueno, eraikitzen baditugu jarraibideak edo gelako arauak, bermatuko dugu laugarren zutabea asko hobeto, konpromisoarena. Konpromisoa ez badugu lortzen, ezer gutxi aldatuko dugu. Bueno, aurrera noia. Aurreratik aukeratu du gatazken eraldaketaren zutabea,
Eta aukeratu duten gaia elkarbizitzarako araudia, adostutako jarraibideak. Vale? Justizia zein zaintzaren etika. Justiziaren etika, labur esan da, nola bait, oinarrituta dago balore unibertsaletan. Hai, eskubide unibertsala, balore denon artean onartutako unibertsalak direnak. Ez? Justizia oinarritzen da horretan, oinarritzen da ere bete beharretan, ez? Baina behar bada ez du hainbeste kontuan izaten norberan edo hor implikatuen beharretan. Bai? Eta testu ingurua. Zeren balore unibertsal bat, naiz eta hor euki eta denok ados egon horretan, gero kontesto bakoitzean gauzatzen da modu diferentean. Eta hor dan, irtenbidea horri emateko, kontestua kontutan izan badu. Hori feminismoan gertatu izan zaigu. Ez? Hemen mendebaldeko feminismoan hainbat gauza aldarrikatu, latinoamerikana soaz, eta ikusten duzu, han, bestelako forma batzuk erabiltzen dituztela, ez ditu, jo, hori, eta egiten duzun interpretazioa hori gaindituta dago, ez daukagu gaindituta. Eta erabiltzen dute bestelako modu batzuk, bai, kontestua diferentea dalako. Nahiz eta balore unibertsala iguala izan, ez? Emakumeen askatasuna izan daiteke, baina modu diferentea. Orduan, eguneroko tasuneko gatazka hoietan horretik ez du balio ikastetxe batean daukaten araudia hartu kortapega eta guria. Ez, zen hor daukaten umeak diferentia dia, jatorri diferentia, egitura diferentia, motxila diferentekin datoz, inkluso klaustro diferentia da. Orduan, kontestualizatu. Eta beharretan, azkar jungo naiz. Denon beharrak eta interesak ezagutzea izan daiteke adibide bat. Beharrak ahal izateko, beharrak azetzeko lagungarriak diren jarraibideak, osatzia. Eta denon eskubideak errespetatzeko eta gustura egoteko arauak errespetatzea izango zen konpromisoa. Autoebaluazioa denon artean adostutako arauak onartzen ditu. Badaki zer egin behar duen norbera eta taldekideak ondo sentitzeko. Eta hori ez dakigu ez badiegu galdetzen. Gelako arauak errespetatzeko konpromiso hartu du. Bueno, aurrera. Rolak, beste kontzeptu bat. Eta hemen, botako diogu produktua, pertsona konprometituak garatzeko izango da lankidetza. Birziklatuko duguna, zaletasunak maskulinoak edo femeninoak dira. Hori ere oso barneratuta daukagu. Naiz eta realitatea batzutan horren kontra jun, baina gure simbolikoa bat horrela erantzungizunean banaketa estereotipoa egiten da. Eta nor bere irudi, azkenean nor bere irudi estereotipoatua lantzen du. Horrek guztiak gure identitatean nola garatzen dugun identitatea eragin handia dauka. Orduan, rolak, rol diferentetan egotea ikastetxean aukera ematen digu trebetasun diferenteak garatzeko. Askotan egindeten duguna lan banaketa da, ba, hortako ona da, hau. Eta hortarako bestia da ona. Eta hortarako, eta hor, baldin badatoz, genero motxilarekin laguntzen diegu oraindik ere reforzatzen genero hori. Eta justo aukera eman behar diegu molde hortatik ateratzeko. Aukera, gero norbera garatuko du ahal duena eta nahi duena. Baina bentsak gure aldetik, aukera guztiak eskaini behar dizkiegu askatasuna izateko. Askatasuna ez dago, aukera ez dakotzunean. Bai? Ordan batzutan norberaren abilesia izaten da gure kondena. Zen ez digu aukera ematen bestelako gauza batzu garatzen. Orduan, nik uste dut eskola guneak oso aproposa da rolekin jolastea. Orduan kontuz horrekin, aproposa denez bera izango da honen arduraduna. Hori esperto bat bihurtuko da eta beste batzu jakin bez dute jakingo zer dan horretan aritzen. Bueno, honetan sartu duten gaia hizkuntza afektibo eta sexuala, afektoen adierazpena, afektuak adierazteko errespetu modu ezberdinak identifikatzea,
gelako jardueretan rol ezberdinak betetzeko oinarrizko trebetasunak izatea, eta konpromisoarekin emankortasuna ikaskeidekin adieraztea. Roletan aipatu daiteke trebetasun diferentea, baina hemen zelan afektuen adierazpenekin gauden, horregatik konpromisoan aukeratu dut emankortasuna ikaskeidekin adieraztea. Beraien arteko lantaldetan eta maitasuna eta menderatzea adierazpenak bereizten ditu. Ze nor ematen dira, lantaldeetan ere menderatzea harremanak. Badaki ikaskideen beharrak identifikatzen. Badaki bere ideiak eta sentimenduak errespetuz adierazten. Eta eskerrak ematen ditu. Laguntza eskatu eta eskaintzen du. Bai? Bueno. Bagoiaz beste zutabe bat, beste kontzeptu batetara, autoritatea. Autoritatea estatusakin lotu dut. Zergaitik, estatusa norberak nolabait irabazi, bueno, ikendu, kanpotik ematen zaio. Estatusa izan daiteke poder, kanpoko poderea legitimatuta, edo izan daiteke estatus erabateko demokratikoa, jendeak aukeratutako, emandako, rekonozitutako estatus. Horregatik autoritateakin lotu dut. Autoritatea ez da inposatzen, ez da besteok behar duzu zu zeu autoritate izateko. Ez? Besteok errekonozituin behar dut zuen. Orduan, hortako importantea da pertsona guztien jakinduria kontuan izatea. Horregatik sartu dut produktu horretan. Zenolako identitatea garatuko ditugu horrekin? Ba, lidergo inklusiboak, eta hemen aipatu nahi dut, bueno, gero referentzietan aipatzen da, Ba, Marcela Lagardek egiten duen horren inguruko lana, nola ditzen dio ia, el liderazgos entrañables. Oso pauta interesanteak ematen ditu, jakiteko nola garatu lidergoa. Daukagun eredua, normalean, inkluso botere eredua, da jerarkikoa, eta podere harremanak tartean dauzena, ez? Ba, bueno, hau da bestelako lidergo bat horizontala, eta gaitasun maskulinoak eta femeninoak dira, beste gauza bat birziklatu in behar dugu, ideia hori. Hau importantea da birziklatzea, zeren emakume bat agertzen danean, berarin gandik espero ez dan gaitasun batekin, etzaio berdin baloratzen, edo gizon bati. Ez? Pues, horti datoz, ba, zukaldian trebea bada gizon bati, pues, etxeko zeatan, pues, kozinilla, zinu deke letxe, no? Honaiz, eta gero podere faktitoetan, komunikabidetan eta famatuenak gizonezkoak izan. Ez? Baina, bueno, hor dago talka hori, ez? Gero, subjetibitatea ez da ezagutza. Badagoz beste konzeptu bat nik uste birziklatu in behar duguna. Subjektibitateak aportatzen du ezagutzara gauza asko. Horrek ez du esan nahi, objetibotasuna ez duenik baliorik. Eta oso baliogarria eta enba gauzetan objetibotasuna da bilatu in behar duguna. Baina ezin diogu kendu subjektibitasunari bere balioa. Ezagutzaren parte bada. Eta hori bada apurtzea dikotomia horrekin, objetibo, subjetibo, subjetiboa da baten du, ba, zure okurrentzia, zure zea, ez ba, bere balia dauka. Edo atzo be, ba, lako itzaldi batean, bulinaren inguruan, eta, bueno, zenolako pautak, eta jurista zan, itzaldi eman zuena, baina ere esaten zuen, ez. Batzuetan, no tenemos otra arma edo apia punto izan behar da el sentido común, ez? Eta sentido común da, ba, bueno, norberari buruatzen zaiona momentotan inbak gauzak kontuan izaten. Zorduan, ez dugu mespresatu behar, bere tokia dauka. Zenbat erabaki hartu dugu bizitzan be, ostras, eskemea dau, eta gizeati, baina manekin hori inbernuela, ez dakizu arrazoia topatu, objetibizatu, razionalkitat, baina zu badakitzu. Zoruan,
eremu diferentia da eta bisa dia baliogarriak. Bueno, gauza bera eremu pribatu pertsonala, bueno, pertsonala ez da politikoa, nahiz eta askotan entzun kontrako hitzaldi hori, lo personal ez politiko, baina egunerokotasunean ez daukago bat ere barneratuta. Bueno, orduan, horretik hartu dut zutabe hau, emakumeen jakinduria eta ekarpenak. Gure inguruko emakumea kontutan izan duko dugu, hau gelara eramateko, izan dezakegu, hau dira proposamenak eta egon daitezke amaika, eh? Emakume ospetsuak eta garrantzitsuak ezagutzea. Teknologoak, asmatzaileak, pirata, zintzilereak, idazleak, kirolariak, bintzat, umeak eukitea panorama hori zabal. Zer naiz eta hori euki parian, hain barneratuta daukagu simbolikoan bestea, matraka hondi eman behar dugu, eh? Zer inposatu ikin da. Hau, anekdota hau ere askotan kontau dut, baina ezko oso esan guratxua da, ume batek zeukan gurasoak justo rolak aldatuta, aitia langabezian eta etxeko lanak egiten zituena, ama ez dakizen bat ordu lanian kapuan, eta bueno, horrela zeukaten, eta inkluso gizona da bera arropak ordenatzen dituena, kon kolorez, patategin, ba normalian emakumeak egin izan dituguna, ba, berak, eh? Bolako abilezia, eta bueno, rolak erabaldat aldatuta, eta gelan esan ziotenean marrasteko bere familia marrastuzun, ama fregatzen eta aitia ez dakiz ere nolako lan egiten. Eta, bueno, irakasleak ezagutzen zuelako familia. Eta, bueno, baina, hau ez da zure familia, nik ez da zure familia. Ez? Horan, simboliko kolektibo hori inposatzen zaigu de una manera tremenda, ez? Horban, hor... Ozenpo bat atlitzen zaigu bururatu, bueno, neri gertatzen zaigu, onartzen dut. Gidatzen noiala, nik asko gustatzen zaigu gidatzea, eta gaina pentsaiten dut ondo gidatzen dudala. Eta hala ere batzuetan aldamenekoa zerbait gaizki egin du, edo motel doia, edo inseguridadea adierazten badu, nahi barik pasatzen zaigu burutik, edo zarra, edo emakumea. Eta una rabia loster. Baina, pum, eta begiratzen dut, eta gero esaten dut aberbea, baina nuti datorkizu zuri hori, zu zeu esposu zeure burua hola ikusten, izango bale, nien neu olakoa naizela, eus sentitzen naizela gidatzen, ba proiektatu dezaket, injustamente ez, askotan egiten dugu, baina, osea, kedaukago barreratuta, inkluso olako gauza, hain bergonzosas, ez, baina, ematen dira. Gero, kompromisoan, ba, gelako nesken almenak, hori, baloratzea. Autobaloazioa, bere inguruk emakumengan jakindurian hitzak identifikatzen du, estereotipoetatik kanpoko azterketa egiten du, nesken zein mutilen iritzia berdin kontuan hartzen ditu. Zein horbe ematen da, askotan, eh? O neska batek esaten duena, gero butil batek esaten du gauza bera, eta ematen du bera asmatu duela, ez. Aldez aurretik neskak esan du eta inorriz dio gazorik egin, ez? Bueno, o arrebes, mutilien prototipoari erantzuten ez diona, autoridade gutxi dauko, claro, estereotipoari dio erantzuten, kaso gutxi egiten diote. Autoritate gutxi onartzen zaio. Eta azkenean, azkenean hau eta zarea. Boterea. Bueno, potereari botako diogu berziklatzeko, ba, autonomia eta erantzunkizuna. Ez? Eta hau lotuta dago jarreren berziklapenekin. Jarreren berziklapena egiten dugunean, analizatu in behar dugu zeatik emandan jarrera hori eta ze ondorio ditun. Zergatiei erreparatzen badiegu, hor emango digu pista pilia pertsona horren autonomiaren faltan zer dagon. Emozioak ez jakitea bideratzen, erabakiak hartzen ez jakitea, bere burua ondo ez ezagutzea, bueno, hainbat autonomiarekin lotuta dauzenak, ez? Eta ondorioi erreparatzen badiegu da, ze ondorio ditugun portaera desegoki horrek,
nola bai laguntzen digu responsabilitatea erantzunkizuna garatzen. Zu kalte hau sortu zure jokaerak zu ez. Zure jokaerak kalte hau provokatu du, ondorioztatu du, zer egin dezakezu hori konpontzeko, erantzunkizuna. Vale? Eta erantzunkizuna izateko abileziak behar dira. Dezeke barkamena eskatzea erena, edo, baina egonek, izan behar da borondate, ezetako balio. Horra llegatzeko prozeso bat da, sentitzeko benetan barkamena eskatzeko, osea, prozeso bat izan behar da. Orduan ez da, hola, bapatian ale barkamena eskatu. Bueno, orduan, boterea maskulinita eta txarra da. Hori ere badaukagu hor mamu bat, poderea aipatzen dugun, bueno, oin, empoderamentoa zelan gero eta gehiago entzuten da, ematen du, bueno, legitimitatea daukagula poderea rebindikatzeko. Ez? Baina indala urte batzu, bueno, ematen du, no se, birziklatuin behar ditugu ere jarrera erreaktiboak. Osa, hau da, ni zerbait proposatzen duten nean, beste bat, lehen itzaliaren hasieran aipatu dutena, bestea reafirmatzeko horren kontra jutea. Ez? Eta ez, esatea, bueno, bai, zuk, hau planteatzen duzu horrekin zer egin dezakegu, ni hori horrekin beste modu baten egiteko, hau dakot. Baina, beti inklusibitatezea hortatik, ez? Eta hemen datorkidan izaldi edo eskema famatu hori ni askotan erabiltzen dutela. Maia bai profesionalean baina eta pertsonalean balio izaten dit da joan bai joen eskema hori, esketa jake. Ez? Oera baten aurrian, esan beharrian, eske ume honekin ez dakiz zer egin, eske behitu familiak, eske behitu nolakoa dan, jake. Ja que familia hauek ditudan, familia hauetan nolako erraza daukagu, zer egin dezakegu, ez? Proaktibitatea, erreaktibitatea izan beharrean. Bueno. Eta irabaztea galtzea eskema ere baztertu inbeharko dugu, ez? Beste eskema batean. Eta hola lortuko dugu pertsona eta talde ahuldunda. Autonomia eta independentzia aukeratu dut, hau jorratzeko boterearena, eta zentratuko dut etxeko lanetan, zentratu daitezke esparru askotan, baina, bueno, inguan erabaki dut zea. Etxeal zaintzeko eguneroko lanak ezagutzea, importante, ezagutzea, porque invisibilizatu egiten da, eta galdetzen, oraindik ere nik uste dut, galdetzen badozue, inkesta bat egiten badozue guraso, osea, familietan, gu garai batean egin genuen, gauza batzuk aldatu dira, baina beste batzuk hainbeste ez, eta agertzen zan, gizonezko, osea, aitek, betetzen zuten, zer egiten dozu, eta nork egiten du, bueno, eginkizun pilia, folio bat baino gehiago, un montan, detaile guztiekin, etxeko lan guztiak, etxeko eta ardurak, ez bakarrik, gauzak ikia, ardurain ba gauzetan, porque gauza bada, eukitia zerrendan ninja eta erosketara gizona jutea, baina nork egin du zerrenda. Igual gehiago kostatzen du horrek, ez? Orduan, bueno, holako dana desglosauta, eta bitxi izan zen, zen emakumeek gezi batzu jarri zuten, zer nork egiten zuen, eta gizonezko beste batzu. Osea, ikusten zan, gizonezkoek gauza batzuk etzekitela nork egiten zuen. Segurazki, egongo zanan, ama baino beste laguntzailea, etxeko lanetan, bestela garbik dago, nik ez badot egiten, ba, besteak egiten du, ez? O, bueno, seme alaben artean, banatzen bada, ba, bueno, baina horri ikusten zan, gizonezkoek batzu behintzat, asko, galduta zeuden, zehazteko nork egiten zuen zer. Ez horban, invisibilidadea, inkluso gure esparru pribatuan ere badago sartuta, ez? Etxeko oinarrizko lanak egiten jakitea, claro, ez? Hemen Arkonada ezautzen duzu, Miguel Ángel Arkonadak, gustatzen zait asko aipatzea, zeren gizona da eta gizontasuna zitze egiten du. Eta ordan gu igual emakume hori ezaigu onartzen autoritatea horren inguruan hitz egiteko, baina bera gizona denez, pues bueno, nik uste autoritate osoa daukala
beren identitatearen garapenerako dituzten arazotaz hitz egiteko. Ez, eta berak esaten zuen. Etzabete, etzaizue, oza, etzaitue harritzen, zergaitik hainbat gizonei kostatzen zaie hainbeste ikastea etxeko lan simple batzuk. O bukatu bari geratzen dira, o ez dute produktu egokia erabiltzen, edo, eta bine eta berriro, eta fai, eta urtiak, eta gauza bera. Eta berak esaten zuen. Ezke, etzarete konturatzen, eremu hori, emakumeena, historikoki, eta bakoitza bere etxian ikusiko du norena izan da, baina olakoak gertatzen direnean da, eremu hori nolabait, jaunta jabe, edo, jasontan, andreta jabe, da, emakumea, izan da emakumea, eta orduan hor beti dago, jakinduriaren ze horretan bigarren planoan. Beti zerbait ikasteko, noren gandik, emakumean gandik. Eta simboliko horretan oso inkomodo sentitzen geha. Orduan da nolabait, hortik igeziteko modu bat. Usten dut, erdi eginda bat. Zerbait dagoela hor tripetan, ez duela onartzen eszenario hori. Bai? Hori berak esaten zuen, eh? Orduan... Itzegin berarekin, gizon gorputz batetik, ez? Bueno, eta hirugarren zea konpromisoarena, etxeko lanak egiteko konpromiso hartzea, claro, hortako tresnak eman behar dira, ez da bakarrik bizibilizatzea jakikia gaitik, baina gero, egin inbiar da. No? Ni badaki zukaldatzen, baina bakarrik zukaldatzen bado sociedadera noianean, pues, como poco que motz, ez? O bagoiaz bizitzera sociedadera. Bere gauza gelan zinetxean ordenatzen ditu, tokatzen zaionean harrikoa egiten du, honetan familien kolaborazioa beharko dugu, gustora eta lasai egiten ditu etxeko lanak. Hemen nahi dut aipatzea aurrekoan lagun batek esan zidana, ezke, joe, egin zidan hola, eta esan zidan, joea, hasi naiz etxeko konponketak eta... Bai, bitu, aldatuko dut ez dakize armari, eta bize, bueno, hasi naiz implikatzen horretan, eta ilusioarekin, zenen konturatzen naiz, etxia zaintzen dudanean, sartzen dala neure buruaren zainketaren barruan. Eta oin hasi naiz horrela bizitzen etxeko gauzak. Zen, oin arte bizi nintzen inposaketa bezala, eta beti leia horretan, zuk egiten duzu gehiago, ni gutxiago, eta beti zea horretan, ez? Eta nik uste dut hor ere reflexio bat egin behar dugu guk ere, esan nahi dut, feminismoan aldetik, esateko, noraino zelan infrabaloratua egin dan lan horiek, noraino guk eure infrabaloratu egin ditugu. Ez hemendik, baina bai erabakiekin, exigentzia egiteko moduagatik, ez da gauza bera, konpartitzea zerbait onuragarri bezala bizitzen duguna, edo konpartitzea el muerto. Bai? Eta, bai, ikusi dut hemen keinu bat, ez que es un muerto, bai. Claro, es un muerto, batez ere, noiz bizi dugu muerto dala, inposatua ikusten dugunean. Momentu batean ez dugunean nahi egin, ez daukagula denborarik, ez por lo que sea, eta ostaz, oin behar, neuke egin behar dut. Ez? Baina, nik uste dut, zaintzarekin gauza bera indezakegu. Egia da esfortzo behar dala, baina barneratzen badugu, denon erantzunkizuna dala, justiziaren aldetik, hemen bere, justizia zein etika. Ta behar bada, justizia erabili dugu asko, erredindikatzeko hori, eta bai, baina falta izan zaigu igual, esan nahi dut, lagun honek esaten noztan nola bizi izan duen berak, ez? Digo jo, ostras, pues, izan daiteke, ez? Osa, nora eramaten dugu, konparte, eta horrek ez dut esan nahi gure ardura dala, eramatea konpartitzea, eh? Inkluso esan dezakegu, nik ez dut zer egingo, eh? Zola bada eszenarioa, bai? Bueno, ulertu da, eh? Zer esain nahi nuen. Bueno, azkenik zarea.
horizontaltasuna importantea zareetan, zetako lortzeko hor pertsona eta talde solidarioak. Hierarkia iginkizunetan, horrekin bukatu behar dugu, buelta bat eman behar diogu horri. Hierarkia iritzietan eta hierarkia sentimentuetan. Gero, zareak, importantea da izatea kanpora begira edo eta barrura begira. Osea, bai ikastetxe barruko zareak eta ikastetxea eukitea zareak beste eragile batzuekin. Aurrera noia, bueno, hemen aukeratu dut patioarena eta horizontaltasuna da aplikatuko duguna patioetan. Adibidez, patioaren erabilera inkluso beren arauak ezagutzea. Genero ezberdinetako jokoetan eta adin desberdinetako ikaslekin aritzen jakitea. Zerratik hemen genero ezberdinetako jokoak historikoki, genero desberdina izan dituztenak, eta adin ezberdinetako ikaslekin. Importantea da, barruko zareetan, horren inguruan dauzen esperientziak, nagusiek, txikiekin, zenolako gauzak egiten dute, eta ikaslekin ze nagusiekin, oso aberatza izan da. Bada modu bat jerarkia lortzeko. Eta berenganatzeko guztiengandik ikasten dugula, naiz eta bi urte izan. Patioaren erabilia inklusioaren arauak errespetatzea. Bueno, joko desberdinetan gustora parte hartzen du, importantea da gustora aritzea, zeren behartuta parte hartzen bozu, pues en fin. Patioen arauak errespetatzeko konpromisoa adierazi du, denon partaidetza aldibideratzen du eta adin desberdinetako ikasleekin jolasten du, bai? Bueno, izan daiteke adierazle batzu, baina gehiago egon daitezke. Bueno, orban, lan honetan, olako zutabe guztietan aritzen bagea, elkarbizitza eta norbera identitate anitzoiek garatzeko, nola bai prebenitu egiten dugu indarkeria. Nundik, desde la prevención. Prebentzioa, kaskonen hitza dela, askotan, usto, bera kasmatu zuela, nintzun nion zakite iztegian existitzen dan, baina, bueno, prebentzioa da, azken finean, ikaslei probenitzea, hainbat trebetasun eta abilezi eta kompetentziak gatazkei aurre egiteko. Holako probentzio lana egiten badugu, gatazka dauzenean indarkeria gero eta gutxiago ikusiko dugu. Zeren beste baliabide batzuk izango ditugu aurre egiteko. Hori da, helburua. Bueno, panorama honekin, azpimarratu nahi nun, traiektoria honetan landu duguna. Ez protagonismoa duten subjektuak eta taldeak, pertsona eta talde kritikoak, pertsona konprometituak, lidergo inklusiboak, subjektu eta talde arduratsuak, subjektu eta talde solidarioak, eta pertsona eta talde autonomoak eta erdizian subjektu eta talde aldunduta. Hau da, guzti horiek eramaten gaitu empoderamento horretara. Eta zuen txanda, denbora gutxutzi dizuet. Baina bai gustatuko litzaidak entzutea zozer. Materialetan lehen Fernando kaipatu duen, aukeratu ditut bi txostentxo, bat gatazkan nik aipatu, gainetik aipatu ditut duan nahi bagauza, bat sakondu iten da. Eta bestia da identitateat. Identitatearen inguruan izandako gauza gutxi, hor sakondu iten da. Dia txosten laburrak, baina bertan ez duzu edana, zen bestela horri gehiagi izango ziren, bidaliko zaia, ez da? Hori da. Bueno, 10 minutu edo gutxienez, nahi badezue. Eskatuko dizuegu eskua jasotzea eta mikroa pasako dizuegu, ez dut esan hasieran, zuzenean ematen ari dala gaurko jardunaldia eta gero irekian edo egongo dala esteka nahi bada eskolan gero ikusi edo komentatu beste lankide batzuei edo eta horretarako komeni da galderak ere grabatzea. Bestela erantzuna batzuta pues ez da oso garbi ikusten erantzunetan izan den galdera. Orduan eskua jasotzen badezue mikroa pasako dizuegu eta itzein dezakegu. Bueno, galdera ero komentario bat edo ostraketa bat, nahi dezuena.
mesedez. A ber, ez dakit hau lekua den edo... Bueno, nik berritzegune batean lan egiten dut, eta bigarren plan hau irakurri dudanean, jo, iruditu zait, ba, zuk beak esan duzun bezala, pauso handiak ematen direla, baina azkenean beti agertzen zait beldur berbera, ez? Ian non geratuko den. Ze azken finean, eskidetza bai ikastetxetan, eta ia leku guztietan geratzen da norberaren sensibilizazioan, esan nahi dut. Pertsona batzuk badaukagu sensibilitate hori eta lantzen dugu, gaina beste batzuk ez. Eta derrigorrezkoa ez denez, pues ikastetxetan egiten da ala nolan, ez? Nik plana irakurri dudanean ikusi dut, irakurri ditut administraritzak sartzen dituen egin beharrak. Haien artean, ba, irakasleentzako prestakuntza, familientzakoa, berritzeguneko alkulariek egin behar duguna, eta klaro, nik dinot, azkenean, hoien artean ere agertzen da lanpostuen zerrendak egokituko direla, ba, eskidetzari bere lekua emateko, ez? Eta klaro, nik esaten dut, hori bermatuko da edo beti bezala geratuko da azkenean irakasleek ordu gehiago sartuko dituztela eskidetzaren lana aurrera eramateko, berritzegunetan ere beste plaza bat okupatzen dugunok eskidetzakoa eramaten dugula, azkenean beti nire ustez bada hori, beste sama bat, sama kakoen artean, erortzen zaigula, ez? Eta nik ez dakitau non aldarrikatu behar den, baina esan du, ba, esango dut hemen. Besterik ez. Ez dago da erantzunik. Erantzun bakarra da, ni nahuen lekutik aldudan guztia egingo dudala. Bai, seguro. Ez, ozen, ni esaten dut honi mikrofona dago telako, baina seguro, ba, guztiok. Bai, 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 reflexiño. Bai. Bueno, beste galdera, beste komentarioren bat, ekarpenen bat, gehiago. Badago. Ez, ez. Bueno, gu hemen hauen ez aipatuko dut. Zene, begira, begira nabi, Jolanda di, eta ezin dute bitau. Berritzeguneko saitean pentsaikin dut bestetan ere egingo dutela, baina bueno, ni bertan nagoenez, egokitu dugu eskidetza zaita, ja zutabe hauen aritik. Edukina ordenatu dugu, naiz eta jakinda zutabe guztiak lotuta dauzela. Baina materiala topatzeko, erreztasuna izateko, erreferentea diaia planean agertzen dien zutabea.